Zen gure lehen da biziko Amaiari 2016an diagnostikatu zioten sarkoma. Egun ilunak pasata ere, itxaropenez heldu dio egunerokotasunari. Eta kanpaina bat jarri du martxan sarkoma gaixotasuna ikertu dadin. Gurekin da Amaia Goirigolzlarri. Kaixo, Amaia, arratsaldeon. Goirigolzlarri, Amaia, barkatu, Barkatu. Zer modu zara, ongi? Ondo? Bai? Lehenik eta behin, galdera bat egin behar dizut. Zer da sarkoma? Sarkoma minbizi mota bat da, minbizi arraro bat, minoritarioa. Minbizi guztien 1% eta 2% suposatzen dugu. Eta arraroa izateaz bai, gain komplexua be bai da. Azkenean dagoz 70 sarkoma mota inguru. Orduan oso komplexua den gaixotasun bata. Eta komplexua zergatik adibidez, gorputzeko edozein tokitan egon daitekelako? Bai, sarkomak egoten dira ehun konektiboetan, eta ehun konektibo hori da gorputzeko beste ehun batzuk eta gorputzeko organuak babesten eta egituratzen dauzen ehuna. Orduan edozein gorputzeko edozein lekutan eduki alda sarkoma bat, bai. Amaia, eta zuk diozu, sarkoma ez dela existitzen. Zer esan nahi duzu horrekin? Azkenean, edozein gaixotasun minoritario gaz gertatzen den moduan, gu ez gara existitzen. Inbertsio falta izugarria dago ikerkuntzarako, eta gero farmazia industriarentzat ere ez gara existitzen, ez garelako errentagarriak ez garelako. Asaia gaitezen existitu arazten gaurko elkarrizketa honekin. Amaia, nola hasi zen? Zer gertatu zitzaizun zuri? Ni 2016an diagnostikatu eusten, sarkoma bat. Nik haurdun egon nintzenean esan eusten, horra gertzen zen tumore antzeko bat, baina esan eusten ona zala, mioma bat zala. Eta baina gero arazoak eukitzen hasi nintzen, eta erabaki eben ebakuntza bat egitea. Eta ebakuntza egin eusten pentsatuz izango zala mioma bat. Baina gero anatomia patologikara bidali ebenean, esan eusten ez dela mioma bat, tumore bat dela txarra. Kezkatu egin zinen orduan? Noski, bai. Gainera, ez eusten sarkoma hitza esan, hori nik txostenetan ikusi neban, onkologoak esan eustana izan zen, tienes algo muy malo. Eta zuk zer zenekien sarkomari buruz garaiaietan? Ez. Nik gainera garai hartan hori muy malo hori esan eusten, baina bigarren ebakuntza egin eusten berriro, eta esan eustelez ondo atarazala dana, ahaztu ez nintzen egin, baina oso itxaropentsu nengoen, eta beranduago hasi nintzen sarkomari buruz ikertzen. Ja arazoa handiagoa izan zenean edo komplikatzen joan zenean. Bai, 2018an, ez da? Bai. Dirudienez edo zirudienez egoera kontrolpean edo zegoenean berritxarroa jaso zenuen. Bai, 2018 esan eusten metastasi bat neukala ezkerreko birikan. Eta hor berriro minbizi-hitza entzutea, berez gogorra bada, metastasi-hitza entzutea oso bortitza da. Eta nola egin zenion aurre momentu horretan zure egoerari, ez da? Hor indarrak atera behar dira, ez da? Bai, behin metastasia dela esaten deutzuenean, baina esan eusten, metastasi bakarra da, aukerak dago ebakuntza egiteko, hor berriro itxaropena etorri esan, eta gero ebakuntza egin eusten, ondo atera esan, hori be, eta alanda guztiz be, momentu horretan eskaini eusten kimioterapia bat, eta horren ostean kimioa jasone ban. Uste dugu bintzat medikuek ez zizutela kimio horiekin oso prognostiko ona eman, 5% arrakasta, ez da? Bai, beraiek esan eusten aukera bakarra zala, kimio hori, eta 5% arrakasta eukia lebala. Baina momentu horretan, behin metastasi bat daukazu, eta nik suposatzen dut 1% ere esan eusten, horri eutxiko niola, ez? Eta baietz esan eban. Baina
Eta nola joan da, tratamendua? Kimio hori oso txarto joan zen, lau ziklo programatuta egozan, eta lehenengo zikloan bertan bera utzi behar izan gendun, ni oso txarto egon nintzen. Bai, eta, bueno, suposatzen dut ez ebala esertarako balio izango, azkenean ziklo bat baino ez eusten eman, beraz... Nizu probatu egin behartzen nuen, ez da? Bai, gero jakin eban ez zuela esertarako balio kimio horrek. Gero ja Bartzelonara joan nintzanean esan eusten alferrikako kimio bat izan zala, bai. 2008ko otsailean beste metastasi bat. Beste bi. Beste bi metastasi. Bi biriketan, bai, eskerrekoan eta eskumakoan. Bai, pandemia justo hasi zen momentuan, bai. Zuk diozu mundua gelditu zitzaizula berriz. Berriro, bai. Gainera bi biriketan eta pronostiko txarragaz. Eta bueno, hor ere eskaini eusten bakuntza egitea. Hor ja hasi nintzen ikertzen gehiago eta informazioa bila referentziazko ospitalei buruz. Eta topatu neban, Valdebroneko informazioa, baina justo izan zen momentu oso txarra pandemiagaz, eta orduan hemengo zirujauak esan eustan ebakuntzak hemen egiteko eta gero joateko Bartzelonara. Eta noiz joan zinen, Bartzelonara? Bartzelonara joan nintzen ebakuntzak egin ostean. Ebakuntza bat izan zen eskerrekoa apirilean, 2008ko apirilean, eta eskumakoa ekainean. Eskumakoa egin eusten, esan eustelako eskerrekoa oso ondo joan zela. Eta gero hor, apur bat rekuperatu nintzenean, irailean Bartzelonara joan nintzen, bigarren iritzi bat eskatzera. Eta zertu Bartzelonako ospitale horrek berezia ba, Amaia? Referentziazko ospitale bat. Azkenean guk hemen gure erkidegoan ez daukagu sarkometan espezialistak diren onkologorik edo talde multidisciplinarrik. Eta referentziazko ospitale hauek dira sarkometan bikaintasuna daukaten ospitaleak eta sarkometan espezializatuak dauden profesionalak daude bertan. Amaia, kolpe asko jaso dituzu, orain arte. Nola egiten zaie aurre hainbeste kolperi? Bueno, kostatzen da, laguntzagaz. Nik laguntza psikologikoa hasieratik eukin eban, ospitalean jarri eusten psiko-onkologo bat, eta gero nire kontura egon naiz psikologo tratamendu batekin. Beharrezkoa da azkenean profesionalen laguntza, ze azkenean ni momentu honetan 3 hilabetero aurre egin behar diet sentimendu horiei, eriotza oso presente dago. Orduan, beldurra eta antzietatea, emaitzen beldurra, eta nire ustez derrigorrezkoa da profesionalen laguntza. Amaia, orain zein da zure egoera? Nik orain bi metastasiak daukadaz bi biriketan, bebai. Gero, maiatzean esan eusten komplikatu zala, barriro gaixotasuna, eta orain daukat tratamendu sistemiko bat, pastilla batzuk hartzen dodaz, eta horrekin, pastilla horiekin nago orain. Laguntza profesionala aipatu diguzu, baina gertukoak horri izateak ere bizitza handia emango du, ezta? Bai, noski. Etxekoak, nire alaba, familia, lagunak, noski, bai. Txarrenetik onena, ezta? Bai, beti, bai. Saiatzen gara behintzat, Bai, nahiko biziposeroak gara eta... Egira. Bai, eske, ematen dugu oporretan gauzela, baina eske... Baina... Bai, hau radioterapian ostean lagun batek bidali ostan. Argazki guztietan irribarretxu, ezta? Bai, esan, bai, beti, bai. Bai, Amets izeneko alaba bat, daukazu. Zer moduz darama, Ametsek? Bueno, berak oso presente dauka, noski, eta hasieran gogorra izan zen berarentzat, nik beti kontatu deutzat berari egia, bere berbekin, baina beti egia. Minbizi berba ez neban erabili, baina berak esan eustan, ze ikastolan egin eben minbiziaren inguruko zer, eta orduan 4 urte eukazanean edolan etxera etorri zen, eta esan eustan zuk minbizia daukazu. Momentu horretan gauero galdetzen eban ama hil egingo zara,
oso gogorra izan zen hori. Gero hori pasatu jakon, eta orain bai eduki du maiatzean inguruan eukieban bebai berak momentu txar batzuk pasatzen egon zen. Ja Bartzelonako bidaiak hasi zirenean egiten eta hori. Eta orduan erabaki pentsatu neban ona izango zala berarentzat Bartzelonara joatea. Eta? Oso ondo, joan ginen, familian joan ginen, nire Jobekin, eta hor dago nire onkologoarekin, Cesarrekin hitz egiten, eta berantzat oso ona izan zen bidai hori asko lasaitu zen, umea, bai. Eta horrek mesede egin zion, ez da? Asko, bai, mesede itzela. Beno, sarkomaren ikerketa bultzatzeko proiektu solidarioetan ere parte hartzen duzu. Bai. Hementxe daukagu Zapi solidario bat. Bai. Bai, egin genduen lehenengo proiektu bat izan zen ardo solidario bat atara genduen, Bastidako kooperatiba bategaz eta Mungiako Urrutia Edariak enpresa bategaz, eta horren ostean Maitane Bilbao diseinatzaileak eta lagunak proposatu eustan hori zapi bat egitea nigan inspiratuta edo nire azkenengo urteetako historian inspiratuta. Eta, baietz esan eutzon, eta gero pentsatu neban, zapiaz aparte zeo zer gehiago egingo dugu, eta bideo baten pentsatu neban, eta horre, taldekidei deitzen hasi nintzen, eta danak esan eben baietz, eta bideoa egin gendun, bai. Bai, izen handiak izan dira zurekin. Itziar Ituño... Bai, Itziar hasieratik pentsatu neban beragan. Azkenean emakume hori konprometitua da, eta indarra, eta era berean sensibilitate hori erakusten dagoena, ez? Gero Jon Maia laguna da, eta beti laguntzeko prest, eta beste danak lagunak eta familiakoak dira, bai, nire alaba, ilobak, eta bai. Maia bideo bat aipatu duzu, eta guk zatitxo bat badukagu. Kusiko dugu? Bai. Hortxe. Elkartasuna ematen digun zapi xume baina baliotsua. Heldu, lastandu, lotu, eman, hartu. Izan bizitza. Izan gu. Irudi ederrak, irudi ederrak eta ze garrantzitsua gure ezagunek eta gure kulturgintzako eta gure mapako jendeak hor parte hartzea. Zapi hauek eskuratzeko zer egin behar da? Maitane Bilbauren web orrialdean dago salgai, maitanebilbao.com web orrialdean, eta bertan saltzen dugu eta irabazi guztiak